Banderas diputatuak esango zionez gertaera hori ezena intimoa izanik norberaren gordetzen direnetakoa, hain zuzen ere Iñaki Abaituari kasuaren giza alderdia interesatzen zitzaioelako kontatu zion, eta zabalegiren izaera ulertzen lagun zizaiokelako. Bestalde, Iñaki Abaituak eginiko galderak zurrak iruditu zitzaizkion, eta inteligenteak ere bai. Aitortu behar zion noski, historialaria ez zela jakinarren, biltzen ari zen informazioaren helburua serioagoa izatea espero izan zuela. Historioko goa, alegia, fikzioarekin nahaztu gabea, naiz eta bera agertzen zen pasartea ongi girutotua, eta zehaztasun batzuk gora bera gertatu zen bezala kontatua egon. Eta horrekin ez zuen esan nahi noski, literatura serioa iruditzen ez zitzaionik. Epaiketaren eta kondenaren alderdi tekniko eta politiko ez arduraduta ikusi zuen. Justizia militarreko kodearen fotokopiak berak eman zizkion bere bulegoan. Bigarren kapitulo osoa nahi zuen, sortzireun irurogei eta zazpigarren artikuluan eriotza zigorraren ezekuzioaz izen buru duena. Bandrezek gogoan zuen inakia baituaga bardina gris batekin agertu zela erabat guztita. Gogoan zuen hori, kodea esku artean hartzerakoan hilean zeharri iztatzen zitziz, zitzaizkion urtantek ondatuko otezioten beldur izan zelako eta gabardina griza ere ez zen aztekoa. Txantzetan jardun zuten, inakia baitua oartu bide zen, hogeita marreko urteetakoa zirudien gabardina arkarreta hartzen ziola. Humorezkoa ipamenen bat egin baitzuen bere buruaz, ekialdeko polizia bat zirudiela edo antzeko zerbait, eta oso jantzia proposazela hauntaketak egiteko.